ez dakit oso ondo nora heldu nahi zen bidea gurutze honetara egia esan. Eta hori maite dut bizitza honetan. Ez dut nahi jakiterik oso ondo zer dagoen bidea gurutzaren bukaera bakoitzen. Nahiago ikusi zer gertatzen den. Dakit oso ondo zeintzu diran zuzenak eta zeintzuk okerrak, Behar da gehiago ikasten da aukera okerretatikan, zuzenetatikan baina, ez? Helburuak aldatzen joan dira nik usteot eta aldatzen joaten dira beti egunero nik usteot, ez? Maite dut, ez nahi denbora guztian helburu berdinarik jarraitu eta denbora guztian bide berdinari jarraitu. Aldatzea nahiago dut. Bide gurutze honetan nago, etorri naiz, eta banoa ere, ez? Osea, 3 aukerak ematen dizkit bide gurutzeak. Orain arte egin dudan bidaia gogorarazten dit, bertan nagoela ere esaten dit, aukera desberdinekin aurrean, eta egingo dudan aukera ere ematen dit, ez? Ez dakidalako ze bide gurutze, ze bide hartuko dudan, eta bide horrek nora eramango nahituen. Kantuak eta musika dira nire pasiorik handiena, eta horrek eramaten dit, benetan ni sentiaraztera, eta horietan ere bide gurutze bezalako bat dago, ez? Abestia hasten zarenean, buruan duzunean, egin duzun ibilbidea abesti hori egin arte, abesti hori ja eginda duzunean eta horrek sentiarazten dizuna, eta abesti horrek egingo duen bidea, era bide gurutzean ze bide hartuko duen ere hor dago. Musikak erabat zoratzen nago. Eta ezin bizi horrek gabe, eta nahi bez. Kantu batek duen boterean niretzat da beldur, maitasun, gogo eta guztia kanporaraztea, eta aldi berean berriz ere ni neu sentiaraztea, ez? Badago zerbait magikoa guzti horretan, azkenean momentu horietan abesten nagoenean eta elkar banatzen, sentitzen dudan sentimendu horrek, emozio horrek ez daukala ez hitzik, ez espresiorik niretzat. Ze azkenean entzuten duenak eta egiten duenak ez dauka ikuspuntu berdina, eta behar bada bide desberdinetara eramango du ere bai. Bai ikuslea eta bai jotzen ero sortzen dagoena. Kantuak izan daitezke gauza txikiak azkenean oinarri beste gauza handi batzuetarako. Hain gauza txiki eta simpleak batutan garrantzirik ematen ez dizkigunak. Baina aldi berean ezinbestekoa direnak gero beste gauza handi batera pasatu ahal izateko nik usteet. Nik usteet urteekin gehiago zoratzen ari naizela. Gazteago ero txikiago zarenean, beharbada beldurrek eta zer gertatuko denaren ideia horrek gauza asko onbosten dizkizulako, ez? Eta bidean aurrera zoazen inean, bizitzan aurrera zoazen inean, bizitako gauzek, eta zuk zeuk, zure erabakiek eta hartutako bideek, bide gurutzeetan eramaten zaituzte, segurtasun bat hartzera behar bada bai zure buruangan, eta aldi berian askatasun bat hartzera, eta beldurrik ez izatera bide gurutzean bide desberdinak hartzeari, ez? Okerra baldin bada, okerra izan da. Eta zuzena gertatu baldin bada, zuzena gertatu da. Arima saldu, nik usteet askotan saldu duela arima. Eta batez ere nire buruari, bere alde ilun eta argitsua horrekin, ez? Zaite asko larrigirik inporta egia zen. Deabroan ikusten denok ezagutzen dugula, ez? Baina ni deabroarekin oso ondo ematen naiz. Nire buruari barkamena errez ematen diot, eta aldi berian deabroak ematen didan aukera soratzeko eta noizean behin burua galtzeko ez dut inoiz galdu nahi. Hitzak askotan dira deabroak esamak, deabroak sentituak eta gu aukera biliak. Infernua ez dakit ezagutzen dudan, inkomunikazioa bai. Ikasi beharra dago nik uste dut, inkomunikazio horretan norbere buruarekin pakeak egite. Aletuko nizkioke gauza asko. Holan, bai, gustora pasako nuke gaba oso bat deabroarekin benetan mundua konpontzen eta buruko ideia txoropila bateri erantzunak bilatzen. Gauza batzuen zergatiak, batez ere nere buruari egiten dizkio danak, ez? Zergatikan zerbait aukeratu ostean, ero zerbait egin ostean norbere burua flagelatzeko mania txiki hori bere errua denero, ez? Ero gurea den bakarrikan.
Baina bai gauza asko galdetuko nizkioke. Gau ederra izango litzake egia esan. Konexio berezi bat egongo litzatekeelako susmoa badut. Beraz, gauaren puntada izango litzake hori, ez? Gaurrarekin batera abestiak sortu eta momentu horreri beste xarma berezi bat eta magia berezi bat eman. Nik gauza askotan sinisten dut. Eta urteak pasala bakoitzaren barne indarrean sentitzen dut asko. Iruditzen zait bakoitzak badugula barnean indar potente bat, energia potente bat. Askotan ez duguna baloratzen eta behar bada usten duguna gauza txiki bat izango baliz bezala, ez? Eta usten dut gure barruan dagoen energia dela oinarri izugarri bat gero bizitzan aurrera egiteko. Momentuan nire sinisten dut, ez? Naskatuan nagoia urtetan ja egin dut larregi begiratu atzera eta larregi begiratu aurrera. Eta gaur egungo momentuan asko sinisten dut. Momentua bizitzean, sentitzean, eta nun gauden garbi edukitzean. Azkenean ez baldin badakizu nun zauden momentuan, momentua pasa egingo da, eta momentu hori ez da berri da bueltatuko. Zergatik behar dugun gauzetan sinistu. Hori bai galdera latza. Nor daki? Zoragarria izango litzateke hori deabruari galdetzea. Azkenean gure buruak nik uste 8.000 buelta ematen dutelakoan, nireak bintzat bait. Eta nire burua beti dago zerbaitetan pentsatzen eta bueltaka. Eta batzutan saiatu izan naiz bilatzen el boton de off, baina ezinezkoa da. Eta hor jarraitzen du buruak bueltaka, ez? Eta siniste horrek nik uste lagundu egiten digula, bidetxo honetan, ez? Bizitza dugun bidetxo txiki honetan, indar pixkat hartzen, ero behintzat aurrera jarraitzen. Eta gaur egun nahiago dut, nire energiaren inguruan sinetxi eta nire buruan ganako erlijio txiki eta dibo bat, egozentriko bat bezala sortu, eta horrekin aurrera jo. Zuaren inguruan bizi naizen zorgina naizelakoan nago. Eta adinean aurrera goazenean, nik uste dut eta gero eta zorgina handiagoa sentitzen naizela nire burua, ez? Eta zuaren inguruan pasatako orduak, gabak, egunak, batzuk zainonak eta ez datu zoragarrisak ere hor daude, eta nire parte izan dira. Edo zein zuk balio du akelarrereko, baina inguruan jende desberdinarekin baldin bazaude eta energia desberdinarekin baldin bazaude, zuaren dimentsioa eta irudiaren ikustot aldatu egiten dela. Beraz, usteo garrantzizkoagoa dela nola bizi duzu momentu hori zua bera baino. Itzalak beti ditugu gure inguruan dantzan, eta sortez, gaur egun lortu dut, moduren batean beraiekin dantza egitea eta beraiekin batera bizitzea. Oraindik ere noizean minitzalen bat etortzen da, nate joka eta ez dakizu oso ondo nondik harrapatu, eta etor daitezela. Baina bai, lortu dugu, nik uste dut lortu dudala eta taldean ere lortu dugula, ez? Itzalekin batera ere gure buruak maitatzea eta gure buruekin aurrera egitea. Bakarrik argia izango bagendu, aspergarri izango litzateke bizitzan ikuste dut. Beldurra asko ezagutzen dut. Eta oraindik ezagutzen dut eta nerekin bizi da. Baina beste itzal bada, nerekin bizi den beste itzal bada, ez? Batzutan gogorra eta batzutan nekagarria, beldurraren kontra bizitzea batzutan. Baina gaur egun beldurrak ez dit kentzen aukerarik bidegurutzean aukera batero bestea hartzeko. Beldurrak bakarrik egiten du adi egotea. Zu zerbait galtzeko beldurra baldin baduzu, hor dizira duzuna momentu horretarako jartzen duzun emozioa eta gorputzaren zirrara oso desberdina da gauza bat seguru duzunean bezala. Eta hori ez dugu ahaztu behar bada segurutzat jotzen duzun hori ere, behar bada ez, nik horrela uste dut behintzat, galdu dezakezu. Beraz, galdu baldin badezakezu, bizizazu eta sentitutazu eta desirazazu azkenengo momentua balitz bezala. Ez du nahi bakarrik bihotza harimari gabe eta ez du nahi harimari bihotze gabe. Hotxa, harima, bihotza, denak batera. Deabruari hori galetuko niok ere bai. Nik nire buruari galdera asko egiten dizkiot. Eta hori momentuan galetuko nieke, ja benetan nagoen lekuan nahi dudan egon, nagoen moduan nahi dudan egon, eta ia benetan ematen dudan bai bihotz, bai harima eta guztia egiten dudanarekin.